Bueno, Juan Martínez de Lujo eta Abel Barriola jaso dute Nafarroako gobernuak emanda kirol merituaren urrezko domina. Eta bata zen bestea, kontu jakina da, pilotari zenbat eman dion, dagoeneko kantxan ez ditugu ikusten zoritxarrez, baina pilotari asko eman diote eta batzak zen bestea uste dute ondo merezitako onespena jaso dutela gaur eguerdi parte horretan. 18 urteaz izan da pilotari profesionala Abel Barriola, ikusten dugu hor irudietan, saria jasotzen, errekonozimentu hori jasotzen. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zorionak, Abel. Bai, eskerrik asko. Egun polita izango zen? Bai, polita baino gehiago izango nukenik, ez? Oso polita eta azte zina, ez? Azkenean, ibilbide bat bukatu eta joan eta niretzako, naparrak izanik, nik uste, bukaera politagoa ezin dela izan, ez? Azken finean, kirolari batentzako, gauzarik politenetakoa da zure lurreko, Nafarroako urrezko domina ematea, eta, Nafarro gobernuak hori eman digu, eta esan oso eskertuta, eta oso pozik gaurko egunarekin, eta urrezko domina horrekin. Abel, eredugarriak bizek, kirolari maitiek zari bai, hori eramango duzu bakoitzak bere aldetik, eskertzen da, lana egin eta gero horrelako maitasun keinuak izatie, gero galdetu behar dizualako faltan botatzen bazun kantxetan egotie. Eskertu baino gehiago gauzengo nukenik alde hortan ere bai, ez? Niretzako kirolak ematen dizuen gauzarik politena, esango nuke, pilota zaleak maitatzea da, edo kalean zehar joten zarenean, polit bat entzutea, edo jendearen maitasuna izatea, ez? Eta gaurko kasuan, domina hau emateaz, horren sinonimo, pixka bat, ez? Eta nik esango nuke, joanetan eretzako hori poza handia dela, ez? Ibilbide baten bukaeran ikustea, ez da maitasun hori, edo errespeto hori, edo deitu nahi diozun bezala, nik uste horregatik ibilbide guztiak pena merezi duela, ez? Eta nik uste, pilotari hoi eta kirolari hoi gelditzen zaiguna hoixe dela, ez? Jendearen maitasun hori eta gehien betetzen gaituena. Abel, arratsaldeon, Jon, Valentziara naiz. Arratsaldeon, bai, Jon. Bai, arratsaldeon. Halako sariak, ez dakit demorarekin gehiago baloratzen diren, behar bada eguneroko martxan, da pilotalekuan zabiltzatela, demora askorik ere ez da izaten, behar bada halakoekin jabetzeko, baina behin pilota utzitakoan, eta oraindik ere halako sariak jasotzen ari zaretela ikusita, ez dakit horrek bestelako indarrare ematen dion, mota honetako sariari? Nik esango nuke baietz, ez, azkenean, nik uste bizitza etapak diela eta momentu bakoitza ezberdina dela, ez? Eta zingi izan duzun bezala, azkenen pilotan barruan sartuta zaudenean, edo gu denak bezala bakoitza bere lanbideen sartu edaunen, askotan begik hor barruan bakarrik egitzen dituzu, ez? Eta kanpoko ikuspegi bat ez dozu askotan, ez? Jokatzen aitzalare asko baloratzen dituzu eta eskertzen dituzu gauza hauek bino. Nik esango nuke ibilbidea bukatzen denen, oandiken gehiago baloratzen dituzula, ez? Ze azkenen, pertsonak ere olaga eta memoria ere askotan motxa izaten du, ez? Eta, zure ibilbidea bukatu eta denborara oraindik rekonozimentu horiek edo saritxo horiek edo lehen esaten ginuna, aprezio eta maitasun hori jasotzea nik uste pertsona bat asko betetzen dula, ez? Eta esango nuke hori behin jausten dozonen eta kanpoko begiekin ikusten dozonen gehiago baloratzen dozola. Juan eta biok ikusten gabiltze irudizek, Abel, lagunak zarete, eredugarriak izan zarete bakoitza bere lanien, pilotari eskaini diozuelako bizitza osue, oso gaztetatik, urte asko pasatu direlako profesional moduen, esaten gabiltzena eredugarri izan zarete, ematen du beste zer ez dakigula egiten danok, egiten dugunaz aparte, zelan due tarte hau, kantxetatik kanpoko tarte hau? Nik esango nitzuke ez dela erresa, Neri behintzat personalki pilota bukatu nun, eta hasieran esan duzun bezala, faltan bota, hasieran behintzat asko botatzen nun faltan, eta uste nuena baino gehiago, segurazki, eta batez ere, guretzako pasiorik handiena izan du da bizitza guztian zehar, eta hortatik bizitu ere bai, ekonomikoki, eta
eta dena, eta hori gure gustua edo gure afiziori nagusiena hori izan du da, ez? Hori nik uste lehenengo eta behin privilegio ikaragarria dela, eta behin jausten dozonen horik ez, nire kasu personalen behitzat kosta egiten da pixko bat, ez? Ze azkenean, 40 urtetara hurbilduta, etapa bat bukatu, eta beste bat hasi behar dozo, eta zu bizitzan dakizuna egiten pilotan jokatzea da. Egia da kirola oso aberasgarri dela eta gauza asko ikasten dituzola, ez? Baina berriro bizitzan eta gizartean zure tokia aurkitzea ez pentsa erresa denik eta nire kasuan ere bai, oain izango nizuko ongi naula, baina hasieran desente kosta zitzaiten eta baina azkenen nik uste prozesuak diela eta prozesu hau ere pasako da, ontatik ere ikasiko du eta berriro ere asentatuko ga pertsona guzi bezala xe. Pilota zaleak falta motatzen du Abel Barriola, eta ikusten danez, Abel Barriolak ere falta motatzen du pilota. Ez da seinale txarra. Abel, esan diguzu, aurkitu, ez da zure toki hori aurkitu. Zertan da gaur egun Abel Barriola, aurkitu alduzu? Zure, ez da egit, esparru berri hori? Ez, ez dut aurkitzu ez. Pentsatu eneuken, oain horren modan daun, año sabatiko edo behintzat hilabete sabatiko edo lasai batzuk hartzeko, pilotarengatik askotan ez dituten gauza asko itxeko, ez? Batez ere niri mendia gustatzen zait asko, eta mendiaz gozatzeko, eta gauza hauetarako, eta hori ja denboraldi hori pasatzen denean, noski hemen edoan besteak bezalaxe lanean hasi beharko du, baina momentuz behintzat ez nago inon lanean, hilabete batzuk utziko du pasatzen, eta gero hemen edoan hasiko ga, ez? Baina, lehen esaten izuna, ez dakit ulertu zaiten, baina noski batzutan kosta egiten dela, ez? Horren beste denbora eraman ondoren berriz ere zure toki hartzea eta gustoko lan bat aurkitzea edo lan bat aurkitzea eta ez da lan erresa izaten askotan. Gaur Nafarroko Gobernuak kirol merituaren urrezko domine eman die, Abel Barriola eta Juan Martínez de Irujori. Abel, maite zaitugu badakizu ez da? Retorikoen eta nire kasuen benetan bebai, badakizu ez da? Pilotari profesional gustoko favorito barik geratu naizela, baina zebikustiez ari jasotzen asko poste baitu. Eskertzen dizo pile bat, ilaski, eta besarka handi bat bioi.